Ongi etorri Gutun Zuria Bilbao letren nazioarteko jaialdira. Jarraian, paisaia izugarriak, barne bidaiak izeneko solasaldia izango da. Carlota Gurt, Alejandro Simón Partal eta Vicente Monroiren artean. Carlota Gurt eta Alejandro Simonek belaunaldi arrasto nabarmena irudikatzen dute. Zinema, antzerki, saiakera, poesia eta eleberriaren arteko truke etengabeekin. Haien lanak begirada berritzailea eskaintzen du idazketaz, mugen etengabeko gurutzaketa eta hizkuntzen eta egoeren itzulpen amaigabe gisa hartuta. Vicente Monroy arkitekto, idazle, itzultzaile, irakasle eta zinema programatzailearekin batera, aurre egingo diote paisaia mugagabeen eta mugan kokatuta bizitza mugatuen arteko kontraesanari. Bienvenidas y bienvenidos a Gutun Zuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras. A continuación tendrá lugar la conversación titulada Paisajes inmensos, viajes internos, entre Carlota Gurt, Alejandro Simón Partal y Vicente Monroy. Carlota Gurt y Alejandro Simón representan una impronta generacional palpable y de traspasos continuos entre cine, teatro, ensayo, poesía y novela. Su trabajo supone una innovadora mirada sobre la escritura, como un cruce perpetuo de fronteras y una traducción infinita de lenguajes y situaciones. Junto con el arquitecto, escritor, traductor, profesor y programador de cine Vicente Monroy, afrontarán la contradicción entre unos paisajes inabarcables y unas vidas finitas situadas en el límite. Bueno, ¿qué tal? Muy buenas tardes a todas y a todos. Muchas gracias. Arratsalde on guztioi. Eskerrik asko ona etortzeagatik. Bueno, eguraldi txarra, orain etorri garenean ez zuen hain txarra egiten dena den ez egunik onena hiritik barrena ibiltzeko. Atseginez, moderatuko dut, bi idazle handi hauekin egingo dugun elkarrizketa. 50 minutu izango ditugu, beraiekin hitz egiteko. Nik batez ere biak ezagutzen ditut narratzaile bezala. Naiz eta Alejandro zure poesia irakurri dudan arren, baina zuen eleberriengatik ezagutzen zaituztet. Eta paisaia izugarriak barne bidaiak izenburupean programatu dugun honetan sola eta parcela zuen bion eleberriekin hasiko gara eta horietan zentratuko gara. Bietan badago ideia bat
zeharkatzen duena novela. Gaurko elkarrizketaren izenburua, barne bidaiak izenburua baldin badu, aldaketa emozionalak, eta bar, itzultzen da ideia hori, itzulpena hitz egitera etorri garelako, bueno, paisaietan, zuen eleberrietako protagonistek zeharkatzen dituzten paisaietan. Nola planteatu duzue oro, ez bakarrik eleberri hauetan, barnearen, kanpoaren arteko harreman hori, literaturaren gakoetako bat den hori nola ikusten duzue zuek? Niretzat, lotura oso garbia dago barrukoaren eta kanpokoaren aldean. Nik erazo badaukat, barrurantz begiratzen dut ia beti, kosta egiten zait kanpora begiratzea, eta kanpora begiratzen dudanean beti izpilu antzeko bat ikusten dut, eta novela, literatura zuk ikusi behar duzan dezunaren izpilu bat da, eta nik idazterakoan badauzkat irudi bat, adibidez ipuinak idazten ditudanean, beti ideia metaforiko batetik sortzen diregun batean gidatzen eta azaltzen da kableri gabeko torre elektriko bat, solte dagoena, hori da nire barruan dagoen zerbaitekin konektatzen dena, zerbait oso handia, ezertarako balio ez duena, gauza guztietatik deskonektatua dagoena. Alegia, kanpoko zerbait, barruan zerbait egozten duena, horrek eraikitzen du mundu hori. Guztia, amets bat bezala interpretagarria bailitzan. Amets egin dut ez nuela giltza bilatzen, ni badaukat arazo psikoanalitiko bat, bizi du nere bizitza, eta psikoanalitikoki aztertzen dut zerbait gertatzen zaidanean, etxeko odiak adibidez ataskatzen direnean, esplikazio psikoanalitiko bat bilatzen diot. Bueno, ideia hori esaten duzuna zerbait inutilak eramaten zaituela zerbait idaztera. Bai, barne kanpoaren joku baten da, baina normalean la parcela izenburu hortik dator, kanpoko partzelak dira, zatiak dira, Costa del Solen daude, jendeak erosi nahiko lituzkenak, eta barruko zatiak daude, gero dago la jungla, Frantzian bizitzeko zai edo Inglaterrara joateko zai dagoen jendearena. Niri asko interesatzen zait fedea, asko aztertzen dut gai hori, eta ezakit idazten jartzen zarenean ordea, ote dagoen intenzionalitate bat, eta horrek hain paper garrantzitsu ote daukan, eta uste dut, novela idazteko ariketa honetan, barne paisaia deitzen genion horretan, horrek zer ikusi handia daukala, barruan daukan horretara abandonatu eta plan bat egitea zer kontatu nahi duen. Alegia, entzutea eta barne gogo eta pasionatu hori uztartzea. Eta kontatu behar dugun hori ea benetako behar bat ote den, edo, zorizko gogo bat besterik egabeko. Hemen badago gai bat interesgarria. Ezakin erekin bat egongo zareten, agian irain bat bezala dezakezu, baina, poeten bi eleberri dira. Badago hizkuntzarekiko lan bat poetikoa, eta baita hitz egiten ari garen honetan sartzen da. Alegia, protagonista indartsu horiek daukatena paisaian islatzen da, haizean, basuetan, herri horretan edo zure kasuan, ez toki horietan, beste espazio horietan, espazio huts horietan, non islatzen den zure protagonistaren barnea. Honetaz ohartzen zarete, lanean ari zaretenean. Ni arkitektoa naiz, eta orduan asko interesatzen zaidan gaia da. Esaten baduzu poeten liburu bat dela, inork ez du erosiko. Zu poeta bazara. Prosa poetiko
poetikoa baino ezer okerragorik ez dugu munduan. Prosa, metafora bukaerari gabe hori, bai, aurrekari poetikoak bai badauzka, baina nik irakurtzen ditudan nobeletan, novela laburragoak izaten dira normalean, Laura Fernandezen bai irakurri dut adibidez, baina novela poesian, hor narratiban montatu behar duzu espazio pertsonaiekin eta abar. Eta funtsezkora joatearen helburu hori, bai, markatzen da, baina bukatzen dira novelak. Eta poetek ez dituzte sekula novelak bukatzen, eta horregatik poetek hain novela txarrak idazten dituzte normalean. Ez dituztelako bukatzen, hor uzten dute limbo batean, eta uste dut novela hauetan badagoela estruktura bat, naiz eta ez den klasikoa, baina uste dut badagoela amaiera bat. Poetikoak dira zentzure batean, oso estetizistak direlako hizkuntzaren aldetik, eta badaude esaldi batzuk, labanak bezala, hori, azpimarratu nahi dut nolabait, ez? Dira esaldiak irudien bidez eraikitzen direnak, badago trama bat, badago pertsonaia bat, eta bukatzen da, uste dut badagoela hizkuntzaren erabilera poetiko bat, eta nire kasuan hori batez ere dator, itzultzailea naizelako, katalanerako itzultzailea naiz, eta orduan garatzen duzu hitzekiko halako obsesio bat, baldin badago hitz bat zehazki hori esateko zehaztasun lexikoan, niri magikoa iruditzen zaiz zoragarria, norbaitek hitz bikaina jartzea lortzen duenean, eta niri hori gustatzen zait irakurtzen dudanean ere. Eta hau ere atera nahi nuen mintzaldi honetan. Gaur itzulpenaz ari gara zentzu zabal batean, edozein artistak egiten duena itzultzea da, barneko gauzak, kanpoko gauzak itzultzea, hizkuntza ulergarri batera eramateko, eta zure kasuan, gainera zu itzultzailea zara, eta esperientzia hori, ni hemen ez nago itzultzaile bezala, baina oraintxe bertan itzultzen ari zara, eta, aipatu duzu, ni orain Flaubert itzultzen ari naiz, bai, nik ere sentitzen dut, bai. Eta nahi nuke, komentatzea, ze garrantzi daukan zuretzat itzultzaile izateak idazten duzunean, eta baita ere alderantziz. Itzultzen duzunean idazle zara? Idazten dut itzultzen dudalako, ze lehenago ez nintzen ez itzultzaile ez idazle, itzultzen hasi izan ez nintzen idazten hasiko, zuk material batekin, hizkuntzarekin egun osoan lanean daramazunean, esaten duzu, behar dut, barrutik zerbait atera eta nola badakidan, materiala badauka eta nola erabiltzen den, orduan itzultzeari esker hasi naiz idazten. Eta gainera, itzultzen duzunean, nik beti esaten dut, itzultzaileak ez garala fidagarriak, beti esaten dut, egin iez itzultzaileen gandik, ze itzultzaile oso arriskutsuak daude. Zuk itzulpen bat irakurtzen duzunean, beti bertsio bat irakurtzen ari zara. Naiz eta leiala izan, zure etikak dauzkazu, badaude struktura gramatikalak, ez dakiz zergatik, maitasuna diezunak, agian zure hitak esaten zituelako, eta badira hitzak, obsesionatzen zaituenak eta sartzen dituzu. Egun batean, esnatzen zara eta hitzetan pentsatzen jartzen zara. Eta gero itzultzen ari zara eta esaldi baten bila zabiltze hitz bat sartzeko. Dena dago kutsatua itzultzen ari zarenean, idazten ari zarena, eta idazten ari nintzen ala jaratez bili, hori da itzultzen ari nahi izena, eta, uste dut oso interesgarria dela kutsatzea, eta ni nire liburuetara eraman izan ditut itzulpeneko gauzak. Zu poesia ere idazten duzu, poeta bezala esperientzia luzea daukazu. Nik ere badaukat teoria bat,
poesia irakurle bat, baita ere azken batean itzultzaile bat da. Poesia ez da zerbait finkoa, irakurle bakoitza zar daiteke mundu horretan modu batera eta beste batera. Poesiak nola eragiten du, poesia idazteak gero novelarako jauzia egiterakoan. Bai, poesiaren bidez, bide bat egin eduki behar duzu, liburu bat, novela bat idazteko. Nik egin ditudan itzulpenak unibertsitatean eginak izan ziren, artikulu akademikoen bidez, plaza bat lortzeko, egonkortasuna lortzeko. Ez dut bestela gehiago itzuli, eta ez zait interesatu. Interesatzen zaitate importante bat bezala, uste dut itzultzea desagertzea dela. Eta itzultzaile batzuk, gainera batzuk etorri zitzaidan, liburu oso erotiko bat idatzi nuen, eta gero hori itzuli zutenen, beraien izenak ez nituen jarri. Baina gero pentsatu nuen, noski, lan bat ukatzea da, eta hori oso itxuzia da, dudarik gabe. Baina itzultzeak egoa arintzen dizu, uste dut hau baitere oso arriskutsua izan daitekela, eta itzulpena berriro barnekora nator, renuntzia, desagertze hori nolabait. Eta ez liguke horren beste eragin beharko ezagertzeak, egiten dugunaren interpretazioa nahi ez badugu. Eta zentzu horretan honestoagoak izan nahiko bagenu, desagertu beharko genuke, itzultzailearen izena desagertu egin beharko litzateke, eta jaitsi, orain, goi maila batean jarri da itzultzailea. Eta uste dut gure apaltasuna aitortu behar dela, azaletan azaltzearena, bi alderdi dago, badira itzultzaile batzuk maite ditudanak beste batzuk ez, eta beste batzuk, nik batzuk gorrete bat ditut, eta menten bukatzen diren adberbioak adibidez, denak horrela jartzeko joera dute, idazle gogokoak bezala, eta euskazu itzultzaile gogokoak. Eta poesiatik novelara, trasbasearena komentatzen zenidan, bai. Bilbide hori egin behar izan duzu, bai, poesiaren bidez. Poesia eta narratibaren artean dagoen alderdi bada, narratibak intenzionalitatea behar du. Eta poesia guztiz kontrakoa, zenbat eta gogo gehi gutxiago orduan eta hobeak dira. 30 urteetan ari baldin bazara poemak idatzi batxurra bezala aterako zaizkizu, baina plana ez da gehiegi antolatu behar poesia idazterako orduan, adi egon behar duzu eta baina nire historia 2015an Frantzian gertatzen da. Eta nolabait, historia hori idatzi nituen poemen bidez, joan nintzen hausnartzen, eta esaten zidaten, honek hemen joan behar du, idatzi nuen antzerki obrak ere badaukan nolabait zer ikusia elkarrezketa bat eta novelarekin, baina azkenik erabaki nuen, eseri eta idatzi behar nuela eleberri bat. Eta nik hau asko azpimarratzen dut, pixka bat erromantikoa da irudi, baita absurdua ere, baina poesia Matxadok esaten zuen poesia gutxien poetek idatzi beharko luketela. Eta poesiak ez dauka genero literario batekin nahi besteko zer ikusia, baizik munduan egoteko moduarekin begiratu, naturara hurbiltzearekin, jaztearekin eta inguruan daukazuna zaintzearekin. Poesiak ez du etiko izan behar, izan daiteke, nazia nahi baldin bat duzu ikaragarria, baina idazten duena lasaitu egin beharko luke. Eta bide horretatik iristen zara beste honetara. Oso interesgarria da. Nola poesia intenzionalitate hori hautsi beharko lukeela. Poesiaren gai bakarra lenguaia da, beste guztiak
Ukrainiako gerra eta bar, gehigarriak dira. Lengoaia da poesian garrantzitsuena. Baina lengoaia nola? Nik ulertzen dut poesia, hemen ere itzulpen bati buruz ari gara, orain sartuko gara eremu artistiko desberdinetako lana, baina nik uste du poesiak arte plastikoekin zerikusi gehiago daukala, genero literarioekin baino. Nik uste du zerikusi handiagoa daukala materialekin, eta kasu honetan lenguaiarekin, lenguaia lantzearekin, eskuekin, ia lana egitearekin, buruarekin baino gehiago. Nire kasu pertsonalean, dena da biografikoa derrigor, eta beharragatik da biografikoa. Plutonen bi martziano maite mindu da, Marten jaiotako bi seme alaba eduki dituzte. Niri poesian poesiak landu dit osasuna lortzeko momentu batzuetan, babesa gehiago izan da niretzat, non ez den kontuan eduki literatura eta bai irakurri ditudan poeta batzuk, baina poesia erabili dut barne desajusteak orekatzeko. Terapia, lotsagarria bezala da, baina ez, osasuntzu bihurtzen zaitu, terapia eta autolaguntza. Zergatik idazten du horren beste jentek? Zergatik dago horren beste jente idazketa eskoletan? Terapia behar dugulako denok. Alejandro arrazoia daukazu, nik gogoratzen dut, adibidez, Armairutik atera nintzenean, neure burua ukatzeko urte asko pasatu nituen, eta poesiak laguntzen dizu zenbaiten gauza esateko modua, baina lenguaiaren kontu bada. Ez nago konforme material gordina bezala da, ipuina, novela, material landuagoa da. Emozioa dago gordinagoa, poesian, nik uste dut efektu terapeutikoa berdin dagoela batean bestean. Antekerako Rojas poetak esaten zuen hitzak, ez lenguaia. Armairutik ateratzea aipatu duzu, eta seguruenik hor bai. Zer gertatu zen Vicente Monroy Armairutik atera zenean, eta ez daude pentsatzen ze lenguaia erabiliote zenuen. Zer gertatu zen? Ni orain jar naiteke moderatzaile. Lenguaiatik bizi gara, lenguaiarekin bizi gara, baina mamia nahi dugu. Ez, venga. Ez, Armairutik atera nintzenekoa. Nik ez dut poesiarek idazten, 18-22 urte, 16 urterekin idazten nuen, poesia nik eguneroko bat idazten nuen, eta familia guztiak irakurri zuen, eta orduan ezin nun jarraitu egunerokoak idazten. Eta orduan poesia idazten hasi nintzen intentzio horrekin neure burua kontatzeko hain nabarmena izan etzedin. Bai, eta berriro itzulpenera itzultzen gara, modu errazagoa da, modu zuzenagoa. Poesia da azkenik jende gaztearen kontu bat, 20 gauzarekin idazten den zerbait. Modu oso zuzena delako, oso bizerala da. Novela bat egiteko, ordu asko sartu behar dira, eta Valeriren ideia horretan enkriptatua dago baita ere, alegia prosa bi punturen arteko bide zuzen baten dela, edo izan beharko lukeela, eta poesia dantza baten da, ez zaramatzana inora, da ideiak bueltaka, dantza, defektuz gazten zerbait eta.
Bai, gazteena da, gazteak oso astunak direlako, eta uste dute poesian helmuga baten dagoela. Zergatik da gazteena, bi urtez behin liburu bat argitaratzen baduzu, ongi bat dihoazkizu, 45 urtekin, ja diskurso bat egin daukazu, liburuak etengabe argitaratzen badituzu, zure poesia liburuak argitaratzen badituzu, zure poesia depuratua dago, baina Clara Janez datorkit burura adibidez, baina niri asko interesatzen zait liburuak ateratzen dituzte, baina ez dute xurgatu beraien harritzeko gaitasunak gazteak, uste dute harritzen dituzten gauzak kontrolatzen dituztela. Poesia da, gauzak kaptatzen etengabe egotea. Eta zahartzen garenean jasan ezina bihurtzen gara, eta poesia izten dijoa. Inozentzia irekian, inozentzia lantzen dugu, baina inozentzia da bidea, eta hori lantzen badugu, 80 urte dauzkan poeta bat, zoragarria izango da, poeta baldin bada, noski. Eta gauza bat oso polita zuen diskurtsoetan, inozentzia hitz egin duzu, eta esaten zenuen itzultzaileak desagertu beharko lukela, zure psikoanalizia, zertarako eskutatu. Gero badago gai bat niri asko interesatzen zaidana, eta baita ere itzulpenaren ideia honekin lotzen da, zentzu zabal batean, gure belaunaldietako idazlerik ja ez dago, ni idazlea naiz, idazle izan ez natu eta oheratzenen naiz. Jaurlakorik ez da existitzen, askoz gauza gehiago izan behar duzu arkitektoa baino, zer gehiago izan behar duzu bizitza irabazteko, hemen gauden hirurak, askoz gauza gehiagotara dedikatzen gara, kultur kudeaketara, zu Confurados dels Bausekin egin duzu, dramaturgian lan egin duzu, zuk ere antzerkia idatzi duzu. Nola kudeatzen duzue eremu desberdinen arteko itzulpen hori? Nola eragiten du horrek zuen idazketan, zuen literaturan? Nik uste dut, azkenean, kutsara japoniar lakatu bat zarela, egiten duen duzun gauza bakoitzarekin, geruza bat gehiago jartzen duzu, neuk furarekin lan egin nuenean, ikusten dut nola idazten duzun, eta hori da furatik zatozelako, edo furan egon nintzelako. Egiten duzun guztia integratzen dijo, nik txinera, japonierara ikasten urteak pasatu nituen, eta horrekin obsesionatu nintzen. Beti gustatu zait esploratzea gauza berriak, mundu berriak, obsesia txikien gauzak astronomiarekin, astronomiarekin obsesionatzen naiz, adibidez eta azten naiz, irakurtzen asko interesatzen zaidalako, eta oso modu sakonean eta obsesiboan interesatzen zait, da munduetara irekitzen diren ateak bezala, eta bakoitzak zerbait ematen dizu, eta bizitza honetan zerbait empirikoa izan behar duzu. Inozentziaren eta vampirismoarena da hemen daukaguna. Pertsonekiko maitasuna ere bada. Badira zure inguruko pertsona batzuk entusiasmo handia daukatenak, eta leku batetik eta bestetik eramaten zaituztela. Geure erabakien oso zuzendariak ez gara, eta uste dugu geure burua dela erabakiak hartzen ari dena, eta inguruan dauzkagun pertsonek eta emozionatzen gaituztenek baita ere, moldeatzen dizkigute gure bideak, zenik gauza bat edo beste egin dudanean, ez dut horremeste generoetan pentsatzen pertsonetan, baizik. Hemen badago gai bat, eta orain meloi bat irikitzera noa barkatu Carlota, baina uste dut idazle bezala, aspertuta gaudela, idazlei buruz bakarrik idazten duten idazlekin aspertuta gaude, ni ere aspertuta nago,
Bai, ireki dezakezu, meloi guztia jan dezakegu. Bueno, zuk oso ondo egin duzu hori. Bueno, nik uste dut, hau idazleoi gertatzen zaigula. Nik zinea programatzen dut, zinean, eta bueno, Baina, badira gauza asko egiten ditugunak, eta hori ere agertzen da, idazteko orduan garrantzitsua da, ez? Bizitzarekin dituzun lotura horiek, bai? Hori ere zuek presente duzue, bai? Bai, nik erabaki nuen ipintze pertsona bat idazle ez dena, egin nuen lehendoizeko eleberria dudalako, bigarrengoan ez nuen egingo, ez dut egingo, eta hori garrantzitsua da. Duela gutxi argitaratzen hasi nahi zelako, eta zuk zeure demonioak dauzkazu barruan, bakoitzak ateratzen ditu, nireak dira nire zalantzak idazteko orduan, beldur horiek usatzeko modu bat zen, baina hor diraute, bai? Orduan behar bada, horregatik, berriro idatzeko banu ez nuke horrela egingo. Berez, bigarren eleberriak txarragoak izaten dira, bai? Inozentzia galdu duzulako, beste beldur batzuk dauzkazulako barruan, baina, batzutan esaten dizute, zure bizitzako ze zati edo zure ze zati sartu duzu, eta hori zentzugabekoa da, zu beti hor zaude. Ez dakite, zeure bizitzako emozio batzuk, pertsona batzuk, hartu egite dituzu nonbaitetik eta beste agertoki batean jartzen dituzu. Jakina, zu hor zaude, zu zara. Nik orain idazleak ezagutzen ditut, beraiekin hitz egiten dut, eta ikusten duzu, diren bezala, idazten dutela, mundu guztiak bezala, eta ezagutzen duzunean, eta irakurtzen duzunean, esan duzu, jakina, nola idatzeko du ba. Ezin duzu zu izateari utzi, zu zara, eta hor dago, grazia. Beira, zinean behar bada gutxiago gertatzen da, konplexu gutxiago dauzkate, beti bueltaka gaude, gure beldurren inguruan, gure frustrazio, itxaropenen inguruan, eta ez da gertatzen ezer, horretaz idazten baduzu. Ni Txekian bizi naiz, Pragan ibiltzen naiz askotan, eta, hor duzu Kafka bai, eta Kafkari buruzko 10 galdera egiten baituzu, nik duela gutxi ez nuen erantzungo, baina Kafkak badu gauza bat oso argia, eta da bere bizia eta dioena, gai berbera dela, berak horrela defenditzen zuen, bai? Noski asko zer garatuago, nik dio dana baina niretzat adibidez, zinea oso garrantzitsua izan zen modu kompulsiboan ikustea, Louis Vincent eta beste pelikula batzuk, beti obsesioak diren 3 gauzaren inguruan eginda daude, eta dana ondo kontatuta balin badago, ondo dago. Nik uste dut autentikotasunaren aldeko apostu egin behar dela. Nik behar balin badut nire aitari buruz idatzi, idatziko dut nire beharra delako, ez naiz hasiko pentsatzen, ez dakit nongo kritikariak esango duen, ez naizela originala, eta ez dakit zer, bosta jola niri. Nik ez dut funtzionario baten bizitza eduki nahi, idazle funtzionario baten, idatzi nahi dut behar dudana, edo lehenago kontatu duana, noski ez dut barriro kontatuko gauza berbera, baina beldur berberak baditut, ulertzen diazu esan nahi duana, egoerak desberdinak izan daitezke, ez da zer gertatzen olakoetan oran, kendu ditzagun komplexu horiek, originaltasunarena eta kontu hori, jende originala ez baitago. Esaten da bezala originaltasuna baino hobe da autentikotasuna, ez dakit ere bat ados nagoen alez, baina tira, ez obsesio personalei buruz ari naiz, bai. Ni arkitektuan naiz, eta arkitektuen obsesio personalak azken 10 benetan tragikoak izan dira. Espainia tragedia arkitektonikoz beteta dago. Eta
arkitektoen obsesio personalak dira. Bai, noski, liburu bat idaztea baino askoz ere eragin gehiago dute. Bai, baina, bueno, nik idazten dudanean nik ere nire mundua ikusteko modura itzultzen dut, bai, horrela, bueno, saiatzen naiz ahots poetiko bat edukitzen, baina kanpotik ere begiratzen dut, esateko, bueno, kontu zibili, Zure kasuan, gainera, uste dut zure novelan, badagoela, ezker honeko zerbait ere bai, errefuxiatuen gaia, ez oso gai garrantzitsua zure liburuan. Mundua itzultzeko beste behar bat erakusten duena, orain hain zuzen ere, egoera tragikoak ari garelako bizitzen, ez? Errefuxiatuen kontu honekin, eta behar bada horregatik pentsatzen dut idazleok ez daukagula eskubiderik gure obsesio personalen menpe egoteko. Eta ulertzen dutzuk hori idaztean, hori pentsatzen zenuela. Bueno, pixkat konjunturela da historiaren barruan, bai, badago pertsona bat, errefuxiatua, topaketa sentimental bat, eta gero errefuxiatuen zatia, baina ez nuen nahi hori izatea gai nagusia, ez nuelako reportaje bat egin nahi, edo kronika bat egin nahi. Azteko ez nintzaleko hau sartzen, olako zerbaitetan sartzen, eta berba ez nuen ez da Frantzian egon behar, liburu hori idazteko, baina beste aldetik, oso kezkatuta nengoen politikaren gaiarekin. Poesian ere badago diskurso terrorifiko bat, dena da politika, hori ezerrez esatea bezala da. Galdetzen diatenean, ea ez ote den novela politiko bat, askotan esaten da ez politika, jarrera politikoa, idaztea politika dela, pentsatzea ere bai, poesia bat egiten baduzu politika egiten ari zara, nik ez dut horrela sentitzen. Politika esatea gaur egun ez dara esatea bezala da, errefuxiatuen gaia da, baina historia nagusia da bi gizonen arteko maitasuna. Eta gero, bueno, errefuxiatak daude, egoera hori dago, baina ez nuen hor sartu nahi gai delikatua delako, eta, bueno, zelako liburaren asmoa. Bueno, nire esperientzia kontatzen uzten badia zuen, nik ere gitaratu nuen eleberri bat, duela hilabete batzuk, Lengua de Trapon, idazle batzuei, eskatu digute episodoi nazional bati buruz, duela gutxiko gertakari historiko bati buruz idazteko, eta nik M11-ari buruz idazteko eskatu ziaten, nik esan nuen ez, 13 urte nitulako hori gertatu zenean, eta Rambletako atentatua aukeratu nuen. Eta liburuan egiten duena da nik bizi nuen bezala kontatu. Nik batez ere sare sozialen bitartez bizi izan nuen, orduan, egia esan da, 4 orrialde eskaintzen dizkiot, eta gainontzeko guztia beste zerbait da. Pentsatzen dut justizia dela, ez, rekreatzea horretan, azkenik, bueno, bai mundu erreala sartzen duzu eszenatoki bezala, eta behar bada, hori egin beharko litzateke, barrenuko bizitza partekatzea kanpoko egoerarekin, norbanako bakoitza beti dago mundu erreal batean, naiz eta gero mundu horretan ez sartu. Horrela zure begirada ipini dezakezu horren gainean. Bai, herri honetan, Espainiako literatura beti epikan oinarrituta dago, Artur Reverteren liburu bat berdin da, ez, bueno, izenik esan gabe. Esan duzu, ez dut esango, bueno, aspalditik dator hori ez, eta beti ere ikuspuntu epiko batetik heltzen diote historiari, baina historia ez da beti epikoa, gauza asko izan daitezke ez da. Historiak ez du ikasbiderik ematen.
historia oso gauza komplexua da, normalen hurbiltzen gara pixka bat zeharka, oso jende gutxik bizi du zuzenean, eta Espainiako literaturak ez dio horrei justiziarik egiten, ez dira gauzak benetan gertatu diren bezala kontatzen. Bai, psikoanalitikoki Espainia dagoen bezala dagoelako, utziko dugu. Noski badaude gauza batzuk oso traumatikoak, eta bai, baina idazleok gertakari historiko edo trauma hoiei heltzen diegunean gutxik egiten dute zuk bezala, ez? Bale, errefuxiatu bat agertzen da, baina ez nuen nahi elementu zentral bat izatea, eleberrian, ez nahuelako horri buruz hitz egiteko prest. Bueno, eta gainera ez gaudelako behar bezalako distantzian, behar bada 50 urte pasatu da gero, behar bada egin zitekeen, baina bakarrik 5-6 urte gertatu dira geroztik, eta ez dut uste, justu edanik, pertsona horiek hor bizirik daude, den aldatu daiteke edo zein momentutan, eta historia hori ez dago hilda, bizirik dago. Baina, zuk esan duzuna psikoanaliziara interesatzen zai, ze gertatzen da psikoanaliziarekin eta Espainiarekin? Nik ere baitu nire kontuak. Badirudi, historia reprimitu bat badagoela, ez dena begiratu nahi, mingarria delako, eta badaude negazionista batzuk, en fin, uste dut ez daukagula oso herrialde sanoa zentzu horretan, ez? Bartzelonatik bentsat horrela ikusten dut, ez dakit. Ez, oso herrialde sanoa ez daukagu ez. Badago ez da gai bat interesatzen zaidana, bueno, 3 idazle gara, baina gaur ezagutu dugu elkar, bide batez esan da, duela ordu erdi, hain zuzen. Esan liteke, 3 artean badagoela lako belaunaldi jauzi bat, Alejandro 83, ni 89koa, eta nik obsesio bat badut literatura elkarrezketa moduko bat dela belaunaldien artean, elkarrezketa historiko bat, elkarrezketan egon zaitezkela Shakespearekin literaturaren bitartez. Eta hurbiletik hurbelera, gure artean ere, egon gaitezkela solasean, bai? Zuek nola ikusten duzue? Orain gertatzen ari dena belaunaldi berri hauekin edo aurreko belaunaldiekin, nolako solasa egiten duzue? Aurreko eta ondokoekin. Bueno, poesiaren beste gauza txar bat da, gauza guztiak belaunaldika banatu dituztela, 27koa, 50koa, noizimoak, eta, en fin, horrela bukatu dugu. Inork ez duela ezer ulertzen, nor da nor hemen, nor da bibote duna eta sombrero duna. Nik uste dut orain belaunaldi berri esker apurtzen ari dela belaunaldi txiaren kontzeptu hori. Ni hobeto moldatzen naiz 18 urteko nire ikasleekin, 70ko gizon batekin baino, berro da, en fin, badirelako alako adineko persona batzuk zer ikasi ez dutenak bizitzan, eta aldiz gazteako batzuk asko dakite biziari buruz. Horregatik, bueno, behar da belaunaldi gehiagirik ez dago, edo ez dago diferentzia gehiagirik, atera gaitezke mundura oinarri berdintxuekin. Albornozek esaten zuen, zerbait ikaragarria esaten zuen, mundu honetatik banoa jakin gabe non egon naizen ere. Duela hilate batzuk, entzun nuen, eta belaunaldi guztiok ulertu behar dugu gertatzen dena, gure inguruan dauden pertsonen adina kontuan izan gabe, eta ulertu bestearen sufrimenduak, edo berdin delarik zenbat urte dituan. Baina, bueno, jarraitzen dugu behar bada belaunaldiak banatzen, baina behar bada zorroztasun, gogortasun hori edo banaketa gogor horiek gero eta gutxiago funtzionatzen dute. Adibidez, hemen behan dagoen erakusketan horretaz hitz egiten da. Ni 81an jaio nintzen, eta
Gauza hauek entzitate besterik ez dizkiote sortzen. Ni pixkat bi uren tartean sartzen naiz. Ni 45 urtekin debutatu dut, eta, bueno, badirudi ni izango nintzateke zer naiz zarra edo zer naiz. Baina berria denez, baina ez naiz debutatzaileen adinekoa. Ni ez nengoen, ni ez nago belaunaldi zaharretan ez da berrietan ere. Horan, belaunaldien kontu hori oroar bizitzen niri kosta egiten zait. Nik izan nuen mutil bat 27 urte zaharragoa eta zait arraro iruditzen zait banaketa hau dena, bai? Eta hirugarren gauza eta bukatuko dut. Virginia Woolfen itzultzen egon naiz, bere dietarioak, eta duela 100 urteko testuak itzultzen dituzunean, konturatzen zara berdin gaudela. Azken batean, duela 100 urte berak zeukan sentsazioarekin identifikatzen zarela, gertatzen zaionarekin, sentitzen duenarekin, munduaz, lagunez. Horan esaten duzu, gazte guztiok, pentsatzen dugu, pentsatzen dute, pentsatzen genuen, desberdinak garela aurrekoekin konparatuta, baina azkenik denak berdinak gara. Eta etengabe errepikatzen ditugu gauza berberak, egia da, gauza batzuk aldatzen direla, baina badago giza fondo bat berdina dena denontzat. Eta hori maitatzen zarenean, lehen bezalako okerrak edo okerragoak egiten dituzu. Beraz, maitasun harremanak, bizitzaren funtsak, edo giza harremanak, horrek frogatzen digu ez dugula zer ikasten, eta jarraitzen dugula, eta zorionez ez dugula zer ikasten, hain zuzen ere. Gero, hasierara itzuliz, bada gauza bat, gure 3 nobelak, debutante nobelak dira, eta 3 nobela hauetan, pertsonaia bat, hasten da, joaten leku berri batera bizitzera, eta behar bada, hori bada gai interesgarri bat, askotan agertzen da literaturan edo zinean, bai, idazle bezala ere egiten duzu, ezagutzen ez duzun leku batean mugitzen ari zara, eta beraz, 3 liburuetan agertzen da gai hori, ez? Espazioaren barrera ikuntza hori. Zuek nola landu duzue, hau da beste galdera bat arkitekto batena, nola dokumentatu duzue lana, nola egin duzue azterketa lan hori espazioari buruz? Nik marrazkiak egiten ditut, bai, nik marrazkiak, mapak egiten ditut, koloreak erabiliz, eta nik ere planoak egiten ditut. Bai, mapa bat egiten dut, herrien mapa bat, espazio asmatu batean gertatzen delako, eta gero etxeko planoak ere baitut. Behar nuen ikusi, jakin non zegoen balkoian, egon gela, eskailerak, eta bestela, idazten duzun bitartean, behar da gauzak ez ezkizu ondo ateratzen, ez duzu ondo ikusten behar nuen. Orain ze gertatzen hemendikona baldin baduen, nondik pasatu behar du? Bestela gauzak igual ez ziren ondo aterako, ziren ondo torriko. Nik ez nekien nondik joan, baina bai zer nahi nuen esan. Orduan, nire barruan zegoen historioa utzi nuen atxeden egiten, eta egitura joan zen pixka bat azitzen, eta eseren nintzenen idaztera. Behar badagon behar duzu egunean 5 orduz idazten, eta hori egia esan da privilegio bat da. Eta denbora horretan utzi nion historiari gidari lana egiten. Orain hasten ari naiz beste bat, eta hemen behar bada gehiago eskemak egiten ari naiz, eta behar badago eta atarako zail lehendabizikoa baino. Baina lehendabiziko horretan
Bueno, historiari berari uzten nion aurrera garatzen, eta oso ondo pasatu nuen idazten. Momentu txarrak ere bai, beti bezala, prozesu guztietan bezala, baina ondo pasatu dut. Bai, hori funtsezkoa da. Duela gutxi, bi lagun idazleek, esan diate oso gaizki pasatu dutela idaztean, eta beren nobelari txarrenak izan ziren, nik normalen gaizki pasatzen duela aitortzen dut, Bai, ze gaizki, ze egiten dut, zer ingo dut honekin. Baina, hor sartuta zaudenean, ez, berriz irakurtzean gaizki pasatzen duzu. Bai, badago momentu txar bat esanatzen zara, esanez, asko gustatzen zean zer, ezabatuko dut orain. Poesiaren miraria hori da, poema bat zure ustez ona dena idazten duzuenan, badiru zazpi Nobel sari irabazi dituzula, eta hori ez du beste edo zerk ematen, ez doktore tesi batek, pasibitate infantil hori oso polita da, bai? Nik pasibismoa defenditzen dut, eta poesian hori gertatzen da, poesia poema duin bat bukatzen duzunean, ia unibertsua konkistatu duzula, pentsatzen duzu. Bukatzera goaz, eta orain utziko diogo publikoari, bere tartea. Nolabait ideia orokor bezala, litera eta itzulpenaren arteko loturari buruz, nik beti pentsatu dut, artea, oroar, eta zehazki literaturak, helburutzat eduki beharko lukeela garai baten itzulpena da nolabait esan da egiteko. Hau da, ideia sintetiko bat, adibidez Dickensek esaten duen denborarik onena, denborarik txarrena zen, garai baten sintesi bat da. Edo Baudelaireek herrialde euritsu bat zen, badirudi irudi horrek nolabait sintetizatzen duela garai ura, momento historiko ura. Ez dakit ados zaudeten honekin edo uste duzuen literaturak beste zerbaitetarako balio behar duela. Literaturak gauza askotarako balio du eta bakoitzak bere beharren arabera erabiltzen du. Nire kasuan, pentsatzen dut literaturak egiten duen gauza garrantzitsu bat dela, laguntzen digula pentsatzen bizitzak baduela zentzua. Batzutan idazten duzuenan pentsatzen duzu, hau ez da egiantzekoa. Baina bizitza beti, inberosimila izaten da, etengabe izaten da, eta oso frustragarria da, eta oso angustiante izaten da, ezin dituzulako planik egin. Literatura daukazunez, espazio imaginario bat daukazu, realitate berri bat sortzen duenan, non gauzek beti duten zentzu bat, motibu bat edo esplikazio bat. Eta hor, kontsolamendu bat lortzen duzu. Niretzat hori da literatura bizitzaren zentzu ematen dizulako, edo topatu dezakezulako norbait esaten duena zuk sentitzen duzun zerbait, baina etzenekiena nola dirazi. Esan duzun hori oso polita da, bai. Izan ere, lehenago, esan duzu, etxearen planoak egiten zenituela, nolabait, impulso realista, positibista bat balitz bezala, ez dut nahi, nire personaiak ez pasatzea, ez dakit nondik eta handik, eta hori esaten ari zaraldiz, posible dela mundu berriak imaginatzea. Berosimilituderen eta zorroztasunaren arteko orekan dago benetan, literaturaren originaltasuna, bai? Bai, guztiz ados nago horrekin, eta fedearena, gure gizatasuna gogoratzen lagundu diezagun historia etengabe hilketaz beterik baldin badago ere, lehengunen irakurri nuen La ciudad de los vivos, bi mutilek hiltzen dute txapero bat, eta historia oso gorra baldin bada, benetan gertatu zen, Roman, balio digu, identifikatzeko guztiekin eta gogoratzeko gure gizatasuna besteen beharra dugula, eta
hori lortzen baldin bada balio ona da. Bai, nik hitz hori batez ere erabiltzen dut, ez, gizatasuna, hori da gehien erabiltzen dudana, oso zinematografikoa ere bada. Fernando Sabaterrek zioen, persona batean gizatasuna hartzen zaio soldaduari valentia hartzen zaion bezala. Bueno, aurten, Pasoliren urte hurrena ospatzen ari gara, Ultramarinosek, hain zuzen, Erromako poemak argitaratu ditu, Pasolinerenak edizio izugarri ona egin dute, itzulpen zoragarria, 5 aldiz irakurri dute eta izugarria da, hiriari buruz esaten duena, gizatasunari buruz bere bai, benetan miresgarria da. Bueno, nahi balin baduzue, publikoaren tartea utziko dugu, nahi balin baduzue galderaren bat edo zerbait egin. A ber, mikrofonaren bat, badago hor nonbait? Bueno, primero que todo, más que una pregunta, es una... Bueno, galdera baino gehiago, zorionak. Eta, bueno, galdera bat ere badago nonbait. Irakurri ditut zuen 3 liburuak. Eta asko interesatu zaizkit, 3-ak, Espainiako novelaren ohitura kostumbristarekin hausten duelako, ez? Jendean bai, ateratzen da hiritik, baina herrira joaten dela. Eta hor, badago herriaren domestikazio prozesu bat, nahiko ikaragarria, nolabait, herri horrek behar egiten nau, bai? Eta bertakoekin kontaktua balin badaukat ere, nik neure txikitasuna ematen, eranzten diet beren txikitasunari, eta hor akordio bat egiten dugu denen artean. Zuen 3 eleberriak pixkat violentoak dira, asko zaruntzago, urrutiago joaten direlako, eta leku domestika ezin horretan agertzen da beste nia. Nik ezakit hori kontuan izan zenuten, edo nik dudan arazo hori bera duzuen, kontakizun kostumbrista hori ez zait interesatu, bero da dena ez dute ezagutu, dena ez dute eragurri. Zuek ez zarete joan Espainia hurbil, baina ustu hori, baizik eta alik eta urrutian joan zarete. Bai? Eta behar bada, indarkeria horretan dago zuen 3 novela hoien handitasuna. Haietan, bueno, hurbila joan izan bazinate, zer esan gutxikuiko zuen pertsona bat izango zinen. Ez dakit hori izan zenuten kontuan, edo nire historiak din. Bai, nire liburua landa harri batean kokatuta dago, ni neu basoan bizi naizelako, batzuetan, bueno, novela rurala aipatzen da bai, etiketa hori ez. Etiketa hori pintzen dutena da, literatura handia eta literatura rurala edo, literatura handia eta emakumeen literatura txikia, bai. Nik landa harriari buruz hitz egiten baldin badut, ez da horren ikuspegi mitifikatua daukadalako, ez eta ni bertan bizi naizelako, nire bizilekua delako. Eta nahi nuen eman mundu erruralaren ikuspegi errealago bat. Baditu bere gauza onak eta beste batzuk txarrak, mundu guztian beste guztiak bezala, hiriko bizitzak ere bai. Octavio Pazek esaten zuen lengoaiaren indarkeria eta kontatzen dena, niri gustatzen zaizkit konbulsioak dauzkaten novelak eta horregatik dira oso laburrak 3, ez dira oso luzeak eta
landako mundu ruralaren bizitza kontatzean, bueno, ni egon naiz hainbat tailerretan, hainbat leku txikitan, eta askotan proposatu baino gehiago inposatzen ari ziren. Horan, leku batean laguntzera joaten denean, bere burua nolabait inposatu egiten du. Nik erakutsiko dietzerin behar duten, jende hau domestikatzeko, ez, aboregenak hain zuzen ere. Edo pixkat aspergarri iruditzen zai baita ere, mundu ruraleko gauzak kontatzea, ze honena izango litzateke mundu ruraletik ies egin ezin izatea, eta beti egon behar izatea bertan. Bueno, nire kasuan protagonistak badu ies egiteko aukera, baina balienteena izango zen ez irtetean leku horretatik, eta askotan esperientzia hori inposatzen du, eta nik badakit holako leku baten ideia defenditzen duenak oso ondo azaltzen duela hori, baina 40 ordu lan egitea zara batean 800 ordu kobratuz, hori izan da pertsona askorentzako liberazio handia. Eta hori da kapitalismo basatiaren arazoa. Nik ditudan lagun askorentzat, esplotatu izatea da liberatua, beren liberazioa. Zu normalean transexual brasildarra baldin bazara eta kanpilotik hurbil bizi baldin bazara, berda zure bizitza asko zer komplikatuago izango da, Bartzelonan baino, naiz eta, bueno, espero eta Ortega jaunak entzungo duela, esaten ari naizena, baina, bueno, hori da, ez, idealizatu egiten dela, behar da, mundu hori, bai, bi aldardi dituzte gauza guztiek, ez? Bai, ez dira, ni emozionatzen duten historiak, baina, bueno, badute beren lekuak gaur egungo munduan, eta gero etiketa handi bat ere izan da, mundu ruralarena, ez pasan aukan esperientzia rural bat, nino bien moduko bat zinen, ez? Ni amapolak baino landatarragoa naiz, eta edozein mitifikazio rularena, iruditzen zait kriston ortera da eta paletokeria egia esan da, bai? Mundu ruralean bizi ezan jendeak esan dakoa, bakarrik asteburuetan joaten direnak. Nik, bueno, behar da bere gauza txarrak izango zituen, hiri batean bizitzea, baina, bueno, ni naizen gauza asko geroago garatu dira, bizi nintzen giro txiki horretan bizi nintzelako, dana oso itxia zen, eta nire kasuan Bartzelonara joatea, idaztera, eta niri interesatzen zitzen asko Bartzelona, Sánchez da, eta Arkadia galduaz ari gara pixka bat, bueno, idazle batzuek Arkadia galduaren irudia emate dutela, eta Zerdaren Sánchez hori, en fin, proiektu arkitektoniko hori, 19. mendeko mundu osoko garrantzitsuenetako bat da, en fin, benetako barbaridade bat da. Tamalez ez oso ezaguna, horrelako tentela gara, baina errenazimentuko utopia hortik gertuen egon bagara, zerdakoen zantxean izan da. Eta, bueno, gainera biziraun du mente bat eta gero, eta funtzionatzen jarraitzen du. Bere zurruntasun izugarriarekin. Eta niri asko interesatzen zitzaidan kontatzea, erabat hautsiz zurruntasunarekin. Babeseren eraginpean, noski, pertsonaiak etengabe mugitu, ulertzen ez duten espazioetatik, eta elipsi asko erabiliz.
uste dut, hori zen interesatzen zitzaidana. Eta baita ere, sexualitatearen zerikusia duten gauzak ere kontatzen ditut, modu eliptikoan. Bai, bizitzaren, munduaren gaineko begirada metaforikoa. Bai. Beste galdera bat badago. Amancio Prada aipatu dut lehen eta Amancio Ortega zen. Bekerren poema zoragarriekin atera zuen diskoa, Amancio Prada. Nik ezin dudan ustedan ezagutzen, gaur goizean jakin dudanean bazentoztela. Zui buruzko gauzak begiratu ditut interneten, oso pozik egon naiz hemen, eta ez dago galderetarako tarterik, nik Karlotarekin, bakardadearen gaiarekin geratzen naiz, ikertzeko gogoarekin, memoriaren gaiarekin, badirudi, bai, orain horti joango zara, bai, Alejandrorekin, errefuxiatuekin, harridurarekin, norberaren gandik urruntzen den gizon horrekin, eta zurekin. Galdutako haurtzaroa etxe bat da non bizi garen, eskerrak eman nahi nizkizuen, eskerrik asko zuri. ¿Alguien más se lanza? Beste norbaitek? Ez? Ederki. Orduan, hemen uzten dugu, besterik gabe, eskerrik asko. Arratsaldean honetan hona etortzeagatik eta atsegin bat izan da zuekin hitz egitea, eskerrik asko.